Gaurko inprimagailuek argazkien erreprodukzio ikusgarriak egiteko aukera eskaintzen dute. Halere, batzuetan, gure argazki zenbaiten erreprodukzioak ez dira izaten jatorrizko argazkien berdin-berdinak. Hori guztioi gertatu zaigu, ez zaitezte horregatik kezkatu. Egin behar duguna da, inprimagailuaren funtzionamenduan parte hartzen duten faktoreak ezagutu. Hain zuzen ere, horixe erakusten ahaleginduko gara kapitulu honetan. Hainbat inprimagailu mota eta haien ezaugarriak aztertuko ditugu. Baita, inprimatzeko erabiltzen dituzten printzipio teknikoak eta bakoitzarentzat egokiena den paper mota ere. Hori bai, koloretako inprimagailuei buruz arituko gara kapituluan zehar. Zuri beltzeko inprimagailuek oso bestelako teknologia erabiltzen baitute.